Bueno, amaitzeko inekuazio sistemekin, hogeita masei garren ariketako B. Bueno, berriro ditugu hemen, bi inekuazio lehenengo mailakoak, baina zatikieiz osatuta. Beraz, lehenengo pausua izango da, MKT kalkulatzea eta bider MKT egitea atalbiak. Beraz, MKT lehenengo kasuan 6 denez, ingo dugu dana bider 6. Beraz, 6 bidirekizken bat zati bi, gehi 6 bider biekiz gehi bi zati iru, handiago 6 bider iruekizken zazpi zati 6. Eta, simplifikatzen ditugu. Bai? Horrein, 6 zati bi, moten dago iru, beraz, iru bider ekizken bat, gehi 6 zati iru bi, bider biekiz gehi bi, handiago, iruekizken zazpi. Garatzen dugu, iruekizken bat, gehi lauekiz gehi lau, handiago, iruekizken zazpi. Honetan, erabriko dugu, 0-az konparatzearena. Bai? Bigarren mailako inekuazioetan erabiltzen dana. Orduan, dan alde batera pasa, bueno, hemen ja juten gara batzen ez, hau gehi hau, zazpi ekiz, minus bat gehi lau gehi iru, ken iru ekiz gehi zazpi handiago 0. Hau da, lau ekiz gehi amar handiago 0. Ebazteko inekuazio hau, ebazten dugu ekuazioa berdin 0 eginez. Lau ekiz gehi amar berdin 0. Nik hau zedan idazten badot, zuek ez pentsatu. Gauza gutxiagorekin ondo ingo duzuenik, eh? Vale. Lau ekiz berdin minus amar, beraz, ekiza izango da minus amar laurden. Minus bost, miren, gogoratu, simplifikatu behar duzuela. Marra baten ipini, minus bost biren, eta hori hartzen dugu, hamengo balio bat, abar, minus bost biren baino txikinagoa, minus amar adibidez, eta beste bat amengoa, ba, adibidez bat. Minus amar bada, lau bidez minus amar, minus berrogei, gehi amar, minus hogeta amar, negatibo da, eta zamen minus ipini, eta bat danian, bat bider lau, lau bide, gehi amar, amalau, beraz plus. Orain, onagatoz, eta jakin eduguna da, noiz dan lau ekiz gehi amar, handiago 0, oda, positibo. Zati hau. Jakin behar dugu, noiz dan 0 ere? Ez. Beraz, puntu zuria. Vale? Horain hartzen dugu, beste inekuazioa. Beste inekuazioan, izanatzele nemekate lau da, beraz, bider lau engu dugu dana. Horon, lehenengoa bider lau, lau bider biekizken bat zati lau, batu pentsako duzu, ze txikipinik entzen dugu laua, vale? Ez da gara zurik, eh? Gehi lau bider biekiz, txikinago lau bider biekizken bederatzi zati lau. Simplifikatzen ditugu zatikiak, eta geratzen dena idazten dugu. Biekizken bat, gehi sortziekiz, txikinago biekizken bederatzi. Hemen bakantzera nengo dugu. Hau da, amarrekizken biekiz, amarrekiz da biekiz gehi sortziekiz amarrekiz, ken biekiz txikinago minus amar gehi bat. Hau da, sortziekiz txikinago minus sortzi, zati sortzi egingo dugunez, sortzi positibo izan da, erdiko desberdintza ikurrak ez dugu alatu behar. Vale? Orduan, barkatu, zati sortzi eginez, geratzen da, ekiz txikinago minus bat. Beraz, markatzen dugu hemen, minus bat azer da, minus bost biren baino txikinagoa, handiagoa, eskumaruntz dago ez, beraz, minus bat, hemen. Txikinago direnak, hau edanak. Minus bat sartzen da? Ez dalako bardin agertzen. Hemen, beraz, zuria. Beraz, zein da sistemaren soluzioa? Ba, ametik ona, hau. Hau da, soluzioa izango da,
parentesia, minus bos biren, minus bat, parentesia.